Kaixo denoi, hemen gaude, Aratustien eguna da, Arantzadi ikastolan gaude, eta bueno, egun guztiko egitaraua aukitzen gabiz. Ikusten dozue, eurixa daukou, goian behan, baina bueno, hala eta guztiz be, egin dugu egitaraua, eta bueno, plana aurrera doia. Lehenbizi goizian, aurre ikastolakuak kaldereroz jantzi dia, eta hortxe ibili dia, ara eta ona, bakizue, umien gauzak iten, zeingo gabe da estela. Gero, guerdixan horri bidia DBH-kuak eta batxikuak badakizue, bakoitzak aukeratzen da bela, bueno, gela bakoitzak gai bat aukeratzen dau, eta antzerki bat itzen dau, gai horren inguruan. Irakasleak be hortxe sartzen dira paperian, eta bueno, uste dut, maila altua izan dela, urtero moduan, baina txapeldunak, epaimaiak esan da benez, DBH bat A eta batxi B izan dira. Beraz, zorionak, bi gela edo bi talde hoiei. Orain bukatzeko, eguraldiak ez dozkunez lagundu, ezingo du erritik kalejeriain ikusten dozue, nire mela indan nahuela, baina hala eta guztiz be, hemen karpan LH-kuek dantzak ingo ditxue, eta aparte LH bostekuek sorgin dantza ingo dabe, jolas ordu askotan ikusi ditugu ensaiatzen, beraz, bueno, hementxe plan ezin hobea daukou, atxaldian be. Bueno, Naia, June, kaixo. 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 Zelan zauzie? Ondo. Bai, ondo. Gogotxu inauterixetako edo zer? Bale, nik gauza bat, ikusten dut ebixai dabela hauze izan da. Igual aste azkenean bertsolaritzan zuek kantuan ebizinetelako fuerte? Bai, seguro. Horregatik? Bai, bueno, alda izan, soga ezki kantatzen dugu. Gezurra galanta. Bueno, zesan bian eban, zeta zoiazte zuek? Abaltzizketako txatxuena. Abaltzizketako txatxuak. Baki zuen nundaban abaltzizketa, June? Bai, Gipuzkoan. Gipuzkoan, Tolosaldean zehazki. Gainean ze mendi dauen? Txindoki. Txindoki, oso ondo, zuen mendizalea zari oze? Bueno, batzutan bai, batzutan ez. Lagunekin batzutan jutekin. Hori da, edo gurasoekin. Bai. Ondo, oso ondo. Bueno, kaixo kuadria, hemen hau LH irukoekin, zelan? Ondo. Indozue dantza, ja, bueno, ondo indozue, ozer? Bai. Manexez, Luzaideko bolantak. Bera, eleante, kostau jatzue asko itea Floripondi horieko? Bueno, más o menos. Errexin dozue. Ai. Sorgin dantza indozue, ikusi donik, ondo indozue, Vale. Bai, ondo. Guztua gauzate? Bai. Ze asko ensaiau duzu, ikusi honi jolas ordu askotan horri bizariela, ensaiau. Bai, bastante. Asko kostau jatzue, o bueno, lortu duzu, ez? Bai. Bale, eta ze orduri jarra izatez, ez da, zer gauza, hainbeste jenden aurren dantzatzia? Ni ez, ni beste. Plaza gizonak. Gura lixa pixkako. Ja. Bai, ez da bonena. Maiana batera patixa, maia gora. Ja, ia zin ginuan, desfilia eta... Ja. Bueno, pena, beste urte baterako. Bai. Azken urtia, ezagik pentsa duzuen, baina LH6 zuen azken inauterixa modu ontara. Ja. Urren urtean itzen da, como, kompetizio moduko bat, baina geliak aukeratu disfraza. Bai, bueno, zue zeaten aldera desakin, eo zer gauza ingo duzue zuen geliak. Ja, bai. A ber, zeintzu zeaten, ez zaitut ezagutzen? Lander, Agnes, Ager... Eta ta ordurioa hain dantzak itxeko? Pixkat. A ber, ensaiau du pixkat, Ondo, orduan ondo ingo du fijo. Ta ze asko kostau jatzu egorra horiek itea, ze nahiko lan ikusten do daukiela. 3 egun. 3 egun taia? Hau jende trebea die. Kaixo bikote, zelan zauzie? Ondo. Ondo? Bai. Ze ordurion altzate dantzatzeakoan? Ze, ja ondo ikasita zen ituzten, ezta? Bai. Baina, zuen irakasliek erakutsi dotzue dantzak, iratik eta julene bai? Bai. Bueno, zeta zoiazte jantzita zuen? Txatxoak. Osa, kaskarotak. Kaskarotak, txatxua bestia, ez da kaskarotak. Bueno, kaixo, hemen hau LH6ko gure gaurko protagonista nagusietako batzukin. Hemen daude Iria, Uxue, Martxel eta Oñat. Zemos ekipo? Ondo? Uste zaitxuet izerdi patxetan, ze hau zemagarren alditxa indozuena, bueno, desfilea edo? Ja, bigarrena.
Ja bitan indozu, eta zenbat gehat zaizkizu oinat? Bat. Osea, jaango zeate kristongoak niria ikusi zaitxugulen, traje hori sartzen, ibiligea lau irakas erola tiraka, ze pentsau dozu momentu hortan, beldurtuta egon zea, aber zein behar dozten haueko? Bueno, a ver, zaila izan sartzia, baina bai. Gero bateako behartik, igual beste lau pertsona tiraka. Pues hau bajatzia izkierak, imagina gotia. Bueno, isu eta zuek ibizate zuta oinatz jota fuego, ze da hori, ze nola hitze jako? Mielotxinekin, ze bihar augetako ze? Ba, igual. Igual, hau ze da, gorputz hezkuntzako saio oso gogor bat baino gogorra hua? Ez. Ez hori ez. Ba, garela bueltaka eta nahi dozela bota. Egisa, igual bota inbiako zaitxugu momentun baten nola harrapauta, Bai. Oso ondo, bueno, kuadroia ondo pasa guina utirixa, bale?